Gaur Karmelo ikastola zaharraren patiora hurbildu gara, gauza argi bat aldarrikatzeko, auzoan plazen eta espazioen falta dagoela, ez? Azkenean Santutxos auzo populatua da, etxe bizitza asko dago, baina ez dago apenas ingururik bertan bizitza egin ahal izateko. Eta duen pizkat egun honekin alde batetik hori aldarrikatu nahi izan dugu, horren beharra eta alternatibak sortzeko aukerak dauzela eta beharra dagoela, ez? Bale, aipatu da hori Santutxu, auzoa baina ez da bakarrik Santutxura mugatzen asuntoa. Hemen bertan ere Atxuri inguruko auzoak eta inguruan ere espazioen beharra oso agerian dago. Guk adibidez Atxuritik gatoz eta eskolan eta hainbat eskolaz kanpoko ekintzak eta umentzat antolatzen dira eta ez daukagu frontoi bat adibidez. Frontoi hau sarritan eskatu dugu, hemen utxita dago, ez du erabilpenik, eta bitartean gure umeek eskupilota jolasten ibiltzen dira, edozein hormarip ez dago alde zarrean, orduan frontoiak jarri egiten ditugu jolastu alizateko, eta hori da beste adibide bat nola espazioen beharra agerian usten duena, eta horregaitik etorri gara ez bakarrik edozeinek ideia bat sortzeko edozein bai kirola egiteko, bai sormena, bai elkartzeko, bai horretarako beharra dagoelako eta espazioen beharra oso agerian dagoelako. Eta hemen urtebiz ja utxita dagoen espazio hau, espazio honi bizia emotera eta benetan erabiltzera. Hori da gaurko egunaren helburua. Gaurko egunereko egitaraua nahiko zabala prestatu dugu, zabala eta anitza nahi izan dugu izatea, azkenean jende mota, adin ezberdineko jendea eta hurbiltzeko ona. Goizean 10:00 gelditu gara, agindu gozaria eta ona etorri gara pixkat kale jiran, giro alaian eta hasi gara pixkat lekua atontzen, ez? Azkenean 2 urte utxiko gonostean nabaritzen zen hori pixkat euskeria egoera eta hori atontzen, gauzak montatzen eta gero tailerrak egin ditugu, egon da rap tailerra, baratza, altzairu birziklatuen tailerra, umeentzako tailerrak eta beste hainbeste. Eta gero itxaldiak izan ditugu, etorri dira beste esperientzia interesgarri autogestionatu eta esperientzia interesgarriak zera kontatzera, etorri dira Kanbaiotik eta Jazarretik, eta David Fernandez ere izan dugu bizkat autogestioaren eta inguruan mintzatzen. Horren ondoren bazkaria egin dugu, 5 euro helduentzat eta 3 euro umeentzako paiada antolatu dugu, horren ostean bai antzerkiak, Mikel Martínez aktoreak monologo bat egin du, Gaztedi dantza taldeak dantza egiteko aukera eman digu, eta bukatzeko jantzan tea partien emanaldia izan dugu. Gaurko egunaren helburu nagusia hori zen, mahai gainean jartzea, arazoa dagoela eta alternatiben beharra dagoela. Eta horregatik bildu gara hemen Santutxuko eta Bilboko oso ezberdinetako lagunak eta asanblada burutu dugu horren ingura mintzatzeko. Hemendik aurrera zer gertatuko den, zer egingo dugun arazonen aurrean eta hainbat gauza hitz egin dira, argi gelditu dena da proiektu baten beharra, honek jarraipena izan behar dula eta zentzu horretan biltzen jarraitzea eta jendearekin harremanetan jarraitzea erabaki dugu azken baten aldarrikapen horiei irtera emateko. Gaurko eguna, gaurko ate zabaltze honek zuziria baino ez da, txupinazoa esan dezakegu. Da asanbladan erabaki da eta erabaki zer egiteko asmoa dugun, ze beharra dugun agerian ustea eta ze indar dagoen, eta horrek erakutsiko du hemendik aurrera biharko egunean eta bihar etzi eta zer egingo dugun. Hori gaurkoa txupinazoa bakarrik da.